1900 urtean, maiatzaren 14. egunian, Orilloko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldian. Handia bazan ere azkarra ibilian, bueltakan zebilen joan da etorrian, ondarra harrotuaz murgiligarian, zorriak zeuzkan eta haiek botan aian. Ondala 3 urte ikusi zuen herriko pertsona batzuk hezkuntzan lotuta zeukatenak, garrantzitsu izango zela Orilloko ondaria nolabait jasotzea. Orduan euskal kurrikuluna egina zeonez, horren ondorengo pausoa ikustezan herri bakoitzak bere kurrikuluna egitea. Eta hori falta zen, azkeneko zehaztapentxo hori Euskal Herrikoa jarrita zegoen, eta baina gero herri bakoitzak baditu bereak propioak diren gauzak ezaugarriak, kasu honetan Orilloa, ibaiarekin lotuta ontzigintza, Orillok egin ditu, garai batean paleontziar potentzialak ozeanoa zeharkatzea. Helburua zen Orillon hasieran 16 urte bitarteko pertsona batek ze jakin beharko lukeen bere herriari buruz. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila, arpoita dinamitak eta sokabila, aguroek hartzeko etzan jende hila. Iliko, alak izan du jazorren, epaileku, eta gero, hon baita, zesitio horretazan, eta bestia, pikotania, epaileku eta pikota. Izen handu jatu ziren, Doper Nas. Batak izan handu jazorren izena. Garai baten, joan aberaz izango zen, eta ikusten bezun Orilloko gizon aberazen batek, Don Pedro izenekoak, Nasa bat ikusten bezunan. Don Pedro Nasa. Izenago izen duzia. Esan duzu basoaldek eta nire guztatu dut ezakit basoaldek izena. Hortan, Urrengo gunerako etxeko lanak Zein dira, beti inbezari. Hori, nik ere esan dira. Objekture ematekarri. Zuentzat garrantzi, pertsonalki, zuen memoria, herriarekin, eta albalin badabetare arrantzarekin, zer ikusi duen objektu bat, ekarri, zuentzako balioa da. Postreinero joan zidan patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Atxaga eta Manterolarekin. Arreba eta amare bai, sari egin benituen. Bai. Eta arrek preparatzen zagoek. Eta kosta ituzi segun sari hola estua bilezia, maila txikikua. Oso, Izkirez pasatzeko, Karo. Honekin teknika berdik, Ere jute ditu, lurren kontra. Eta honekin jute ez, taka baino, ez da. Eta emergin taka, honez, baino teknika txarra egori.
Bai, ez da? Bai. Igual eskapatzen. Iskirak antieko ikusi horitu. Eta asko zegoiadek, hartu, hemen basarren honekin, hau geldik. Eta hau mendik raka, pum. Zea agapatzen den. Juristen. Eta goraka. Orduan etortzeko, mendik hau honekin izutu ititu, eta dana honek etortzitu bihizi. Hau, zea, atali duzu, zea behai. Bai. Atera gamba. Dugulagua, hemen belezeak. Orientatzeko, ez? Ez da altura hartzeko. Ermano manteo zan hori. Sextantia. Zer da hori? Konpasa edo. Eta da papela, hau bere garaia esatu zena eta fetxa daga eta horretik ez da botatzen. Oan, fetxa daga, noiz hartu zen, oan, honek denbo gehiago daga. Eta beti barren neurtu. Vale, sextante. Hori da, situazio eta hartzeko, eguardi, zea latitu eta gero... Latitu eta logitu hartzeko. Zuek, Nik ez nola ibiltzen zen. Zure ikasi du, man, gero da nahazko. Gero da laja. Etorri zanen zea, ez de... Honek hartu, eskiten altura, kalendario ibiratu, taulak ikusi zizkinen, eta horako orduan, burutan ni hoen horako, tanto gara belatik norte eta Baliak egindako salto eta marruak Ziran izugarri eta ikaratzekuak Atzera egin gabeango arriskuak Arkoiakin hil zuten ziran hanguak Nola, zer bat jo. Nola ingo jo. La diferencia que hay del... Mingaina bezala. Mingaina, bueno, gero bakiko joan. Mingaina. Bai, hori ja zulua Hau da. da konpuntzia. Mailare, bueno. Ba, ez, da. Ni zein egiteunea hartu zak, nek? Zea, gaitu. Eta hori, zuloa konpontzeko orduan zeiten nahi zaurain. Mailak, Mailak. Hauek. Bai. Ara, oina mi maila faltet. Bai. Hoitzetan izatzen maila zartuko eta negaititzen nahitzen ditunak. Hemen du maila sartua. Bai, maila sartu bazaka maila horrek. Amena da. Bakirik. Bat txikila eta bila da. Hemen maila sartu hemen duena da. Beste maila egin Hemen guet. bilkuan undakara nahi. Bai. Maila sartu. Hau bila da, txikilua, eta berdin juteko maila sartu berzaio. Ondo itago, Bat dikua. Noruegan, Jose Jose egin danak? Noruegan. Eta da txikitzen jata puska. Ederki. Marinela etorri zanen tripleza jarri zen joanen? Hori da, hori sortzen zea zu bai. Bai, Maila iten nahi naiz. bai. Ez ditutela zautzen nik. Oina horik izkiten alki horiek. Zeak ere. Ba, oio komo jozu. Ipurdu jare egoien da. Zila bereziak erabiltzen da. Bai, guain bai. Baina nik Euskara ez ditut. gezginen ezautu bestela jatagoen diken. Nik ez ditut ezautu, Baina hor jarrutu ja bain zehatzen. Zareako, Ai, baina, hanu xamara hori dut baina. Estupendo. Bai, hori da zea konpuntzia. Zer polita. baina hori gaztianak baina. Arre duzaren, bai. Arre eta nerre. Eta berrez moldek. Jibia, Entzaltzitako. zu hau egiteko. Bortxalupa jiran da erdian balian Gizonek egin zuten bainaiko pelian Ikusi zuten ian ila edo itoa Legorretik kanbazan bibat atxaluan
Ondartza, bai. Ondartza playa ondila? Bai. Playa ondila. Hori etortze zian, gerra ondoren urteetan Tolosarrak, tole ditzen zian la playa salvaje. Gero urte batzuk izan zian, oendikan kotxeek errestasunik anetzion garaian, ebateko trena, jata tope etortze zana, Donostiatik. Amateko trena etortze zana. Tope etortze zana, eta guain gertatua. Arantzaretzako eta ondo etorria, zaneako, baina aurreko 3 motorak egin da, guaingo morro horrekin, lehenko plaian arrastu ekan gertatu behin. Nik letu daukat, gero esan izan oztetau. Ondarra, refrigeratzeu urak, eta ura aliatzen tokin, ondarra sostenitzea. Baina uri galiatzen tokin, aiziak nola ibiltzeun, ondarriak bat abestik egiteun hauts hori, egin da hori joko plaian. Mediterraneoko berdin gertatzea. Han, nazka eman berde, emendik akuntako Mediterraneoen zaldeak gertiak, hautsa. Hemen, playa txikin. Bai. Playa txikin. Horren horretzan beste playa bat. Nik horre dura. Playa txikina. Gu horren inteligente gea, detzalezu eta hemen imeren puerto deportibua, itzal hor. Hemen imertzan, ez den gauza garbitu eta hemen igaren meno ez. Horrola errexo zan da, ezea, batakatu bildu zitu, eso zan, nik ezitu bildu. Horra zibilen txaleta hor, kaixetare, emetxe zan. Hau da nazan, osea, puerto deportibua zan, playa txikila gana. Ni guantzen, kofradilla. Eta umedanak nire garaian igerik ez eta arranplan. Eta nik zuen bakutza, pena ematen zen, kantarri jaga hor. Arranpla esan dena. Guk igerian ikasi gendun, arranpla. Hor itezun gurak, antikan etortzen gura, arauz egin talerra nio. Olatuakin orain duten. Txaso saltzen zen, neguan eskolatik etortzen ginen, beti arranplan, gure saltzen zen, maite egin dut, harrekin, kastillo txiki egiten dut, da zen denbo gehiago guztigabe aguantatu, zen harri gehiago altu. Horioko plaza, lehenoko molla zarra zanean, Maria Gorarekin, Maria Bizitan, dana urez betetzen zen. Eta antxe biltzen ginean batela eta guztola eskolatik antzeko. Txaluparekin ere bilizteken kaleetan, Venezia bezala zan orduan hori jo. Ama 2 metro luze gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal, albuetan palak di. Espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezala inzeuzkan ederdi. Palotak, zaria zabaldu. Da palotak zaten ez da gajatzen, ez da gajatzen. Palota dira de palo, saria zintzirik jartzen palo zian, metro terdik alturak, ez da gatzartuta, la saria ditezan goran katiatik, eta aizia sekatzeko. Bestiak ego zau, ban? Beo mutura jek. Txoixoneko abren, zeno bat. Zeno aitetzen bai. Txoixoneko abren. Zuri azpiortan, bai. Hemen molla daula, da gehoan, hemen itxasu alditza zanen da, parko etortzen zian, da alditzu ematea, zatika. Molla jatzen zen. Hau ze bada ikatika. Da, legiti harraketa etortzen zuen, hankarretu, barko txikila, itxasu ezala, eta zubi ondo ahul, zubia amarratu aurria, eta atzia atzeko mantuetan. Txoixoneko zulo urtzan. Hor ba, histori bat nahi Alberto izan ditela, beak gabarrakin ondarrakin patatzen zenen goran, kuka. Nero kaldera betazionatzen, gabarrak, kaldera. Bai. Hemen ez da, pasako eta gara, atrazare horreko pasako eta handian kaldera subiaz bizio. Egin bat torrela pisatzen betitun da, hilo zigin eta inorra izan mendola atera eta batxoian gotorra mendola, kaldera ondila kukana. Gabarra dezeindua, baina kaldera Esatzen zaurrean txigatuta. subila jo eta Herria, atzea.
Eta anegoa da, burlizko zenbat horrela pisatzen zitula eta anegoa. Ni herrillo bestalde hasiko naiz ba. Zu herrillo bestalde hasiko zea. Habe binean, botia egin Puerto Deportiboa pasatzen ginean, pantamen eta... Pantalan txiki bat Ba, hoi da. Hane okera inu. Nik horrik hasi nuen Pantalan ere. egiten zuzen bote zatu beren, pantalan Hori barzak. atzen nio da botia. Eta pantalan apeare moitu ite dut gainera asko, eta... Bera, noten... Ba, txorroka. Amatuta, norezatea... Bai, hori barzak. Puerto Deportiboa hain bestaldea, zanegoan benta da nortan. Oi, ez du azun. Gero memoria, momenekan. Baina txiki bada, bai, batelakan araño juten zinen, batelean juten bane bazinan ane zatzeko. Oaindik anando, muila txikila eskalera eta guztik indo. Gorputz ezan mila eta berregun arrua, beste berregun mingain da tripa barruak, gutxi janaz etzegon batere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua. Azkenizua, hemen txagonek, ondatu dena bat edo erori portago. Erramintak eta hori Erramintak hor diren. zerrak eta bandian, garropa, tupinak, bote platile eta txarupa baten platilek garratzen. Hori, agian Azkeneko hemen berrazeik. zeixarrak inaitziten, txarupa eta inaitziten treneruak, platileak eta zeta, errintzitu. Hori da guk askotan topatzen duguna. Jendeak ez du baloratzen. Hori zarra, hori zertuko ez, hori zarra. Zarra, txarra. Zarra, atzerapena. Zarra, penalidadi, tekstura. Batzuk esan dute, eta hau zertarako ez da, igual. Hemen, zena ez nik kontatzea, lantzaria nahi zain, ez da? Baina hor baitere, baloreatu egin behar da, esperientzia guzti hori eta jakituria hori transmititu egin behar dela, eta hortik ikasi dezakegula. Ulertu esan, bere testigantza oso importantia. Bestela norberak badu, nire txorrada dire, nire gertatutako gauza dire, zajola du horrek. Konbentzitu behar dezu, oso importantia. Bere historiako pasaizu, bereziek eta kontatzea importantia dela hori gure historia. Gure ondare. Hau bendeak konbentzitzen diozunean, azten. Eta azten denean, freno ezin. Ezin gelditu. Gustu da dagoelako. Gertatu bajarri detegilaren alden, aborrela ez bada jendiari galden, bihotzez posturik atsegintxu gaude, koragori jotarrak esan beldur gabe.